Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi gonbidatu izanen ditugu platoan. Lehenengoa, Sotxil Karasatorri izanen da, etxerateko kidea, eta berak SOS presoak COVID-19 ekimenaren inguruan hitz egingo digu. Eta ondoren, Erein argitaletxeko editorea den Uxue Errazkin ere etorriko da. Dena den, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1975ko uztailaren 8an, Kutxi Romero euskal abeslari, musikagile eta poeta jaio zen. Gainera, 3 urte beranduago, 1978ko uztailaren 8an, Espainiako polizia armatuak German Rodríguez gaztea hil zuen Iruñeko zezen plazaren ondoan, tentsio handiko San Fermin jaien erdian. Horretaz gain, uztailaren 8an, baina 1981 urtean, Joe McDonnell, behin-behineko Irako kidea, 1981ko Irlandako gose-greban hil zen. Eta azkenik, gaurko egunez, baina 2006an, Ana Maria Campoy, Argentinar aktorea hil zen. Nafarroak 256 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, kutsadura berri gehien bigarren zabalgunean Lizarraldean Tutera, Uarte, Mendillorri eta Zarrakaztelun eman dira. 43 urteko emakume bat hil zuten atzo goizean Murtxanten ibilgailu barruan seme alabaekin zegoela. Hiltzailea ihes joan da eta haren bila dabiltza. Aurizberrin izan den trafiko istripuan motorzale bat hil egin da. Astor Piazzolaren tangoaren omenaldiarekin hasiko du kultur programak bere ibilbidea aste honetan Baltierran. Paul Urquijo zuzendariaren hurrengo filmean Iratin agertzeko euskeraz dakiten haurrak bilatzen ari dira Nafarroan. Ziudadela San Ferminei buruzko erakusketa areto handia bilakatu da, udal bildumako lanekin, berariaz sortutako obra eta kartelekin eta proiekzioekin. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusia, Murtxanten gizon batek arma zuri batekin koinata hil duela da, seme-alaben aurrean, eta ondoren ihes egin duela. Gaia aldatuz, Nafarroan 15 eta 24 urte bitarteko COVID kasuen eragina 10 aldiz handiagoa dela jakinarazten du Notiziasek. Horretaz gain, motorzale bat bizkarrez furgoneta baten aurka talka egitean hil dela jasotzen du azal honek. Gainera, Nafarroan udako kanpainak 57.500 bat kontratu sortuko dituela nabarmentzen du. Bestalde, Puigdemont eta Junqueras 4 urte geroago elkartu direla aipatzen du. Bestetik, arrotxapean botilloirik ez egoteko zainketa gehiago ezarriko dituztela jakinarazten du. Eta bukatzeko, kiroletan Brauliok plantilla 189an itxitzat ematen duela iragartzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak Volkswagen Nafarroaren ikara nabarmentzen du. Auto elektrikoaren lehian Seaten aurka autonomia galtzeko beldur baita. Argazkiaren bidez aldiz, Murtxanten 5 eta 9 urteko seme-alaben aurrean eraildako emakumearen kasua azpimarratzen du. Gai aldatuz, Indiako anduiak txertoetan duen eraginari buruzko galderak aipatzen ditu azal honek. Kiroletara pasaz, Kote aurkezten lehena izan dela jasotzen du. Baita Ingalaterra eta Italia Eurokopako finalistak direla ere. Azkenik, Altunak Nafarroako kaiolako final handia lortu duela jakinarazten du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularra Murtxanten gizon batek koinata labankada zilduela da. Bestalde, Bergarak alkateak duela 45 urte bezala hartu nahi dituela aipatzen du azal honek. Argazkiaren bitartez, ongietorrien aitzakiaz, auzi politiko bat eraikitzen dabiltzala nabarmentzen du. Horretaz gain, labik murrizketak mantentzen dituela jakinarazten du Garak, eta berariaz debekatzen dituela botilloiak eta ez festak. Gainera, lan istripuan beste langile bat hil dela azpimarratzen du, 3. 5 egunetan. Bestetik, Elak esan duenez, hutsegiteak Tubacexen iruzurrezko jarduketa baten berri ematen duela jasotzen du egunkari honek. Molse presidentea tiro zilizanak Haitiko krisia muturreraino eraman duela ere aipatzen du Garak.
Eta amaitzeko Jumboa Bentousen birsortzen dela eta Pello Bilbao sailkapen nagusiko top 10ean sartu dela iragartzen ditu azalean. Berriaren azalarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Murtxanteko hilketa matxista da. Horretaz gain, Jaurlaritzak ez dituela koronabirusari aurre egiteko neurriak gogortuko jakinarazten du. Gai aldatuz, Haitin setio egoera bizi dutela nabarmentzen du, Moise presidentea tiro zilostean. Eta bukatzeko, aldak Euskal Elkargoa etxebizitza turistikoak arautzen hastea nahi duela iragartzen du gaurko azalean. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, egunak argitzera egingo du. Goizean, ipar partean hodeiak izango dira eta euri apur bat egingo du, batez ere goizean goiz eta kostaldean. Goizak aurrera egin ahala atertzera egingo du eta arratsaldean ostarteak gaienduz joango dira. Hegoaldean, eguna lasaia izango da eta goizetik urdingune zabalak agertuko dira. Goizetik aurrera iparraldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean indartu egingo da eta Ebro ibarrean traba egingo du. Temperatura maksimoak atzokoak baino apur bat altuagoak izango dira. Eta bihar, ostiralean, eguzkia nagusituko da ia denean. Goizean, bereziki goizean goiz, behe-hodei batzuk ikusiko ditugu Kantauri isurialdean, baina orokorrean ostarteak gailenduko dira eta giroa eguzkitsua izango da. Temperatura maksimoek gora egingo dute, batez ere barnealdean, eta 25 graduak gaindituko dituzte kostaldean izan ezik. Orain, etxerateko Sotxil Karasatorre etorri da platora, SOS presoak COVID-19 ekimenaren inguruan hitz egitera. Kaixo, Sotxil. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Bueno, esan dugun bezala ez, zu etxerateko kidea zara, baina kasu honetan etorri zara ekimen konkretu bati buruz hitz egitera, eta ekimen hau pixkat sortu zenez, COVID-19ak espetxeetan sortu zuen egoeraren harira. Hori da. Iazko martxoan pandemia hasi zen eta gu apirilean elkartzea erabaki genuen, etxerat, sare herritarra, salaketa Nafarroa eta Altsasuko gurasoak, pixka bat argitara ateratzeko ze egoeretan bizi ziren presoak, ja lehendi gaizki zaudela COVID-arekin oraindik okerrago. Eta gero Altsasuko gurasoak ja desagertu denez, orain geratu gara salaketa, sare eta etxerat. Eta duela gutxi agerraldi bat egin zenuten ez, pixkat hitz egiteko dinamika honi buruz, eta zer azaldu zenuten agerraldi horretan, edo zein izan zen pixkat balorazioa? Balorazioa izan da, urte bat baino gehiago daramagula egoera hau salatzen, eta ia berdin jarraitzen dugula, ez? Presoen eskubideak behin eta berriz urratzen dira, espetxe zuzendaritzak hartu dituen neurri guztiak ez dira erainkorrak izan eta gainera presoen eskubideak urratzen dituzte behin eta berriz. Orduan, denbora honetan espetxeetako egoera nolabait aldatu da? Oso gutxi, bai. Oraintxe bertan espetxe askotan ez daude aurrez aurreko komunikazioak, hau da, preso bakarrik kristalaren bitartez ikuste dituzte haien senide eta lagunak, eta hau ja urte bat baino gehiago luzatu den egoera bat da, ez? Horrek suposatzen duen guztiarekin, azkenean preso batentzat bisitak bere egunerokotasunean garrantzi handia daukate, eta kristalaren artean 40 minuteko bisita bat egitea oso gogorra da, lehen hilabetean behin bisa-bisak zituztenean, ez? Orduan, esan dezakegu agian, ez dakit non esan kanpoko bizitzan edo, nolabait aurrera pausoak eman direla, baina espetxeetan ez da inolako pausorik eman. Hori da. Hasiera batean espetxe zuzendaritzak hartu zuen neurri bakarra izan zen dena ixtea, hau da, bisitak, irteerak, barruko jarduerak erabat kentzea,
Bai, eta bueno, gutxinaka eman zuen agindua izan zen komunitatearen arabera, ez, erkidegoaren arabera, jarraitzea edo ez. Baina, bueno, erkidego bakoitzeko espetxea ez du, hartu den erabakia izan zen altzen gehiena iztea, ez, eta batzutan bai jarduerak itzuli direla, irteera baimenak ere itzuli dira, baina preso hauek berriz itzultzen direnean isolatuta egoten dira, ez, aislamiento sanitario delako horrekin, baina oso baldintza txarretan, kuarentena batean sartzen dira, baina ez daude osasun baldintza onak, isolamendu horiek legez bakarrik egoera oso ezoikoetan egin beharko dira, eta hemen behin eta berriz ez ateratzen diren aldiko egiten dituzte. Eta hori da salatzen duguna, azkenean ez dituzte neurri eraginkorrak hartzen, eta preso, dagoena, ez? Bai, hori da. Orduan zuek, zuen aldarrikapenekin jarraitzen duzu, esan nahi dut, duela urte bateko aldarrikapen berdinak dituzu, ala pixkat moldatu dira? Ez, berdinak, bai. Gu zentratzen gara, gehien bat, Iruñeko espetxean dauden presoak, eta Nafarroako edo Nafarroan erroldatuta dauden presoa, baina kanpoko espetxetan daudenak, ez? Ia zenbatu genituen, 184 preso daude, orain agian zifra pixkat aldatu da, baina 184 preso daude Nafarroakoak beste espetxetan daudenak, eta horiek bai hori ikusi genuela ze eskubide urraketa, ez? Azkenean bisita galdu zituzten haien senideak ezin zirelako Nafarrotik mugitu, normal beste presoa baino bisita gutxiago izan dituzte arrazoi horregatik, ez? Eta zentratzen gara horretan, eta eskatzen duguna da, hasieran eskatzen genuena, ez? Isolamendua ez izatea neurri bat, baizik eta daude PCR-ak edo beste, ez? Beste hori da. Aurrez aurreko bisitak itzultzea, hau delako presoen oinarrizko eskubide bat eta pandemia bat ezin da izan aitzakia eskubidea urratzeko. Gero ere eskatzen dugu nafartarra diren presoak eta Iruñeko espetxean egon nahi dutenak hona ekartzea, ez, haien eskubidea delako ere. Eta gero ere, txertaketan gertatu dena Iruñeko espetxean izan da egun batetik bestera, ez aie inolako informaziorik eman, maiatzan txertatu zituzten, eta batean esan zieten, bihar txertatuko zaituztegu, ez aie inolako informaziorik eman ze ondorio dituen txertoak, ezta ere ze ondorio izango dituen espetxean bertan txertatzea, ez? Hau da, agian txertatzen denak bisak izango ditu, eta ez dena txertatzen ez ditu izango, edo ez dakite ezer. Orduan eskatzen duguna da diskriminaziorik ez egotea txertoaren kontu horretkin, bakoitzak egin dezala nahi duena, baina horrek ez dezala baldintzatu barruko bizitza. Orduan presoek hau nola bizitzan dute urte hau? Oso gaizki, ez jakintasun izugarria. Azkenean guk edozein momentuetan internetez edo informatu gaitezke nahi dugunean, ez? Baina beraien egoera ez da berdina. Egunkariak iristen zaizkie, baina atzeratuta, ez daukate kanpoan dugun berehalako informazio hori, ez? Eta gainera, espetxearen aldetik ez zaio inolako informaziorik ematen. Orduan, bizi izan dutena izan da ez jakintasuna pandemiaren inguruan. Gero ere, senide eta lagunok ere bizi izan duguna ez jakintasuna, ez dakigulako noiz bueltatuko diren aurrez aurrekoak, kanpoan ere dagoen ez jakintasun hori, ez dakigu noiz amaituko den hau. Baina, eta gero, esan duen bezala, haien eskubideak urratu direla behin eta berriz. Imaginatzen dut honek, haien osasun psikologikoan ere nolabait eragin Bai, hori da. Eta fisikoan ere ez dira inolako neurriak hartu, baina psikologikoan bazkenean lehen isolatuta bat zeuden, orain ere isolatuago daude, eta horrek suposatzen duen erekin, ez? Komunikazioa ere eten da, haien kanpoko inguruarekin, eta oso gogorra izaten ari da. Eta orduan, SOS presoak COVID-19 ekimen honek nolabait jarraituko du? Sortu ginen pandemiaren testu inguru horretan, ez genekien ez dara zenbat iraungo duen, oraindik urte eta piko daramagu.
Bai, oso balorazio ona egiten dugu, azkenean lortu dugulako gai hau mahai gainera ateratzea, ez? Presoak gizartean orokorrean beti daudelako bigarren maila batean, agian Euskal Herrian esparru batutan bai daudela presenteago, baina orokorrean gizartean bigarren maila batean daude presoak, ez? Eta haien egoera orduan lortu dugu gai hau mahai gainera ateratzea, eta ez daukagu epe bat edo, COVID-ak irauten duen bitartean, hor egongo gara eskubideak aldarrikatzen, ez, presoen eskubideak aldarrikatzen, eta ez daukagu epe zehatz bat. Orduan, zuen arteko elkarlanak aurrera jarraituko du, kasu honetan sare salaketa eta etxera? Bai, hori da, hiru taldeen artean, azkenekoa algerraldia izan zen, espero dugu beste ekimenen bat edo zerbait egitea aurrerago, eta ea ez dagoen talde hori, esan nahi duelako egoera normalizatu dela. Itzuli dela. Eta uste duzu, pandemiaren kontu guztionekin eta etxean egon izan beharreko, agindu horrekin eta nolabait herritarrak gehiago kontzientziatu direla presoen egoeraren inguruan? Bai, izan daiteke, esan duan bezala orokorrean presoak bigarren maila batean daude, ez? Baina, bai atera garenean eta agian gutxienez entzun denean presoen egoera okerragoa egin duela, agian bai ezin da konparatu, bizi izan genuen konfinamendu hori 3 hilabetekoa oso gogorra izan zen guretzat, baina ezin da konparatu guk geneuzkalako erreztasun pila bat, presoa daude ezer gabe, eta gu onden etxe osoa, berai daukate ziega txiki bat, ezin da konparatu, baina agian bai, jendeak pentsatu zuela, ostras, gu 3 hilabete hauetan erotu bagara etxe barruan, presoek zegoera biziko dute barruan hainbeste urtez, bai. Orduan, pixkat, agian balio izan du horretarako. Bai, eta gai hau ateratzeko eta behingoz, ez? Gainera oso aipagarria da, nazioarteko erakundeek emandako gomendioak espetxe zuzendariei, ez? Altziren preso, kalean egon zitezken presoak ateratzea, 3. gradua lortu dezaketenak ateratzea, preso gaixoak ateratzea, haurdun dauden emakumeak edo umeak dituzten emakumeak ateratzea, azkenean hori bai delako neurri eraginkor bat pandemia baten aurrean, ari gara hitz egiten haien osasunaz. Eta ez dira bete. Eta ez dira bete, ez egin duten bakarra da dena itxi eta dena moztu. Eta noren ardura da, edo nork hartu dezake ez, nolabait esku egora hobetzeko? Bai, espetxe zuzendaritzak eta Espainiako gobernuak ere badauka esku hartzeko almena, eta baina gehien bat espetxeko zuzendariek. Eta orain uste duzue aukera dagoela, haien gana iristeko zuen aldarrikapenekin? Egoeran lasaitzen ez, suposatzen da? Bai, azkenean hori da, kanpoan bagoaz aurrera pausoak ematen, baina barruan kasi berdin jarraitzen du. Eta ez dakigu, urte eta piko daramagu hau mugitu nahian eta ez dugu lortzen orduan. Orduan, presio sozialaren bidez uste dugu goza lortu daitezkela eta espero dugu zerbait lortzea, baina kostatzen ari da. Eta orduan orain, etorkizunera begira edo datozen data hauetan baduzu ez planifikatua? Ez, oraindik ez, bai elkartzen jarraitzen dugu eta zerbait aterako dugu, baina ez dugu ezer zehaztuta oraindik. Gainera data hauetan udan orain. Bai, pixkat zailagoa. Bai, jendea deskonektatzen du eta bai. Ez dakit ez, agian bukatzeko, ze mezu bidaliko zenukeen ala? Bai, azkenean jendeari kontziente izateko ze egoeratan dauden presoak, bigarren mailako pertsonak ez direla, baizik eta pertsona direla eta eskubidea dituztela. Eta haien oinarrizko eskubideak errespetatzea funtsezkoa dela, eta pandemia bat ezin dela aitzakia izan eskubide hauek urratzeko behin eta berriz, eta espetxe zuzendariei eskatzen dieguna da behingoz neurri eraginkorrak hartzeko, kontutan hartzeko haien osasuna eta haien eskubideak, eta hori, eskubideak errespetatzeko hori da gure alde bat eta pikotik ez, eskatzen zabiltzaten. Hori da, aldarri berbera bai. Mila esker, Txile etortzeagatik eta hurrengoan ez, albiste hobeagoak edo. Hori da, hori da. Mila esker eta beste bat arte. Zuei, gero arte, agur.
Orain, Erein argitaletxeko editorea den Uxue Errazkin dugu gurekin, platoan. Kaixo, Uxue. Kaixo. Zer moduz? Ongi esan Marko. Bueno, esan dugun bezala ez, Erein argitaletxeko editorea zara zu. Eta, bueno, ez dudala mazu denbora asko, baina zer egiten du, zer da editore lana edo, zer egiten duzu? Nik neukan ideia bat oso erromantizatua, hori, ofizio honen inguruan, eta uste dute aldatu zaidala guztiz neukan ideia. Hasieran pentsatzen nuen, egon zintezkeela sofa batean, irakurtzen eta heltzen diren manuskrito guztiak hartzen eta aztertzen, zer funtzionatzen duen hor eta zer ez, baina ez da horrelakoa, erritmoa da oso bizia, heltzen dira egunero 10 bat manuskrito, horiek irakurri behar dituzu, gero egon behar duzu horretan zentratuta irakurtzen, baina beste alde batetik lantaldean badaude azalak egiten dituztenak edo diseinuan edo maketazioan ibiltzen direnak, eta orduan egon behar duzu pentsatzen, adibidez, zuri iritsi zaizu manuskrito bat eta hori irakurtzen ari zara, baina beste alde batetik badago ja prestatzen zure lankidea azala, eta orduan ikusi behar duzu, ongi dago hau, gustatzen zaizu, eta egon behar duzu prozesu askotan, nik lanekoei esaten diet batzuetan dela nola ordenagailuan batzutan leiho asko ditugula irekita, hori dela editore lana, leiho asko izatea irekita eta horietan guztietan egotea, eta hori oso zaila da. Kontzentratuta gauza askotan batera. Bai, eta hori, behar duzu kontzentrazioa ondo irakurtzeko, ze irakurtzen da desberdin, da analizatzea, aztertzea hori idazleak sortu duen hori, baina beste alde batetik hori, egon behar duzu begira nola gelditu den maketa, eta gero berri zuzendu behar da, erratak ez egoteko, eta hori, prozesu guztian da, liburu baten prozesu guztia ikustea eta horretan parte hartzea. Batzutan bukatuko duzu ja pentsatzen, ez dut gehiago irakurri nahi, ala zer? Hori galdetu didate, eta gehienetan etxera iristean irakurtzen ditut liburuak, ez lanekoak, baizik eta nire gustokoak, esan nahi dut nik erosten ditudanak, eta ez dut off tekla hori ez dut oraindik egin, baina nik uste laster egingo dudala, hori oso... Beharrezkoa izango ez, momentu batean agian. Bai, deskantzatzea, asko iristen dira eta ez nuen pentsatzen jendeak hainbeste idazten zuenik. Hori izan da, pixkat sorpresa. Eta nolakoa da, imaginatzen dut, batzutan asko gustatuko zaizkizun gauzak irakurriko dituzula, baina beste batzutan agian zaila izango dela. Bai, nik uste oraindik honetan ari naiz eta neurria hartzen ari naiz, baina egia esan zuretzat gustokoak ez diren liburuak irakurri beharko ditut, seguraski, eta horrek ez du esan nahi balio ez dutenik. Agian nik baditut nire gustoak eta nire liburuentzat, erosten ditudanentzat, nik erosiko ditut batzuk eta ez beste batzuk. Baina egia da, lan honetan ikusi behar duzula, proposatu behar duzu liburu bat guztiontzat gustokoa hori izan behar dena, eta batzutan agian niri adibidez zaizkit gehi gustatzen novela erromantikoak, baina ikusten badut iristen zaidan novela erromantiko hori ongi idatzi duela eta trama oso ongi bideratuta dagoela, orduan publikatu beharko dugu. Niri zait bereziki gustatzen genero hori, baina jendeari bai. Orduan, oreka hori mantentzea zaila izaten da. Adibidez, ez gustatzen ez zaizun genero batean, zailagoa izango da konturatzea merezi duen ala ezea ona den ala... Bai, ze nik nire lankidei esan nien, hasi berrian nintzela, esan nien, klaro, ni irakurlea naiz, baina ofizio honetan enaiz aritua. Orduan, kostako zitzaidala neurri hori hartzea, azken batean, zuk irakurtzen duzu zure etxean gustatzen zaizuna eta bukatzerakoan esaten duzu gustatu zait edo ez. Baina hau da aurretik eman behar duzun pausoa eta zaila da adibidez poesian, nik ez dut gehiegi irakurtzen poesia
eta baloratzea, ez, hau publikatuko dugun edo ez, zaila egiten zait, baina dituzu gero ikasten dituzun mekanismoak, eta adibidez lankideek horretan asko lagundu didate, fijatu honetan edo agian novelan errezago ikusten dut, ez, ahotsa, eta poesian ez dut oso ongi ikusten, ematen dizkiate truko batzuk edo. Nolabaiteko tresnak edo finkatuta dituzu, ez? Bai, eta gero bakoitzak dituen irizpideak, nik adibidez garrantzi handia ematen diot ahots bat izateari, ahots propioa, izan daiteke istorio bat oso ona, tramaldetik eta oso interesgarria, baina ez dauka ahotsik. Orduan, nik bilatzen dudala hori, ez? Zergaitik ari zara kontatzen, baina zergaitik zu ari zara kontatzen, hau. Eta orduan, saiatzen naiz genero guztitan hori bilatzen. Gainera ez lan honekin ezagutuko dituzu egileak inork, baino lehenago agian idazle interesgarriak, ala fuerte datozenak, ez? Bai, hori da oso interesgarria. Nik aurrekoetan beti esan dut, gustatuko litzaidakela norbait ikustea benetan indarrez datorrela, ez, gaztea eta zuk lekua ematea ereinen kasu honetan, baina beste argitaletxeetan ere berdin gertatuko da, ereinen etxea ematea, ez, eta hor azten joatea idazlea eta zuk horretan laguntzea, ez, editore lanan ikuste hori dela laguntzea idazlea, produktu bat, proiektu bat ongi argitaratzen. Eta alakoak gertatuko dira, ikusi duzu, daramazun denbora tarte honetan? Oso gutxi daramat, baina egia esan ikusten dira, nik uste errez ikusten direla, jendea dator, lan egin nahi du, ikasi nahi du, nik uste hori dela garrantzitsuena, ze batzutan gertatzen da, ez? Proiektu bat amaitzen duzu, idazle batek amaitzen du proiektu bat, eta jazta, proiektua amaitzeak badirudia dakarrela dena, ez? Eta ez, ze azken batean proiektua aurkezten duzu, baina proiektu horren gainean lan egin behar duzu asko. Eta lan asko egiteak ez du esan nahi gaizki dagoenik, baizik eta hobeto egon daitekeela. Orduan, batzuk daude prest, hori onartzen dute eta lan egiteko prest daude, beste batzuk ez daude hain prest, eta batzutan gertatzen dira, gatazka txiki horiek. Baina normalean jendeak ikasi nahi du eta lan egin nahi du proiektu horretan, aurkeztu duen proiektuan, eta gero ateratzen dira oso gauza politak. Eta azken boladan, zeintzuk izan dira zuen argitalpen berriak edo? Batzuk ekarri dizkizut, pixkat genero desberdinetakoak, baina ia azkenekoa izan da helduentzako komiki bat, Horreagako kronikak, eta atera da lehenengo zenbakia, Errolanen elezarra. Guztiok ezagutzen dugu historia, baina benetan berrikuntza izan daitekena da Juan Luis Landak egin duela, eta oso marrazkilari ona da. Marrazkiak dira, nik uste da, pelikula bat ikustea bezalakoa, ez? Planoak eta konposizioa da ikaragarria. Eta historia ezagutzeko marrazki hauekin da impresionantea, da izugarria. Komikiak geroz eta gehiago egiten dira edo indar gehiago dute? Nintzen oso, fan ez dakit, baina ez nuen asko irakurtzen. Baina egia da, adibidez, orain irakurtzen egin naiz 1984 liburua, baina komikian, novela grafikoan. Eta sartzen da desberdin, ez dakit, marrazkiek laguntzen dute pila bat. Eta gian oso astuna egin daiteken, astuna ez dakit, baina adibidez historia, ez? Nik irakurri dut oso, ez dakit, gustatu zait planteamendua, eta nik uste orain adaptazioak egiten ari direla, eleberrienak, agian eleberri potoloenak, eta aurkezten ari da komiki gisa. Eta nik uste, ez dakit, aproposa da, jendea agian hurbiltzeko literaturara, oso jende asko hurbiltzen da literaturara adibidez mangatik hasita edo komikitik, eta nik uste atsegina egiten dela eta aproposa dela. Eta honekin Juan Luis Landak arrakasta handia du Frantzian. Eta hau frantsesez egin da lehenengo, eta aukera egon zen autorearen aldetik eta Erein argitaletxearen aldetik egiteko euskeraz, eta oso ongi egin dute egia esan, eta
eta oso polita gelditu da euskeraz, eta, bueno, jendearentzat, historia, gure historia, ezagutzeko aukera polita. Eta gero, marrazkiekin jarraituz, bi hauek, niretzat oso bitxiak dira, ze album ilustratuak dira, oso desberdinak, formatu aldetik eta historia aldetik ere, baina biek uste dut umeek irakurtzeaz gain, helduek ere irakur dezaketela, umeekin edo umeiri gabe. Niri asko gustatu zaizkit, batez ere, adibidez, Laino txiki negar egizu poliki, Monika Arratibelek egin du eta Xabi Etxanizek ilustrazioak egin ditu. Eta honetan adibidez, nik uste oinarrian baloreak daudela, ez? Eta adibidez, agertzen da laguntasuna, zein garrantzitsua den adibidez zaintza sareak eraikitzea, gero adibidez nik uste edo nik egiten dudan irakurketa batean agertzen da oso garrantzitsua dela ere negar egitea, batzutan hain atseginak ez diren emozioak edo sentimenduak alboratzen ditugu nolabait, ez dira hain politak, eta nik uste beharrezkoa dela horiek ere izatea, eta liburu honek hori indartzen du. Azken batean, protagonista da Laino txiki, eta nahi du, iresten ditu malkoak, nahi du izan hodei oso handi bat. Eta lagunek esaten diote, ez, negar egiteko lasai, baina berak aguantatzen du, eta azken batean gelditzen da bakardadean, eta ikusten du isolamendu horretan ez dagoela pozik. Orduan, azken batean lehertu egiten da, eta hasten da negarrez. Orduan ikusten du, benetan gerturatzen zaizkiola berriz lagunak, eta bera pozik dagoela, ez? Eta nik uste hori azpimarratzea garrantzitsua dela, ez? Negar egitea ere beharrezkoa dugula. Orduan hori aurrekin batera, ez? Irakurtzen. Bai, nik uste baietz, eta gainera ilustrazioak dira oso politak, eta jendeari gustatzen zaizki oso minimalistak dira, esan nahi dut ez dauka horrela zerbait oso berezia, baina oso atseginak dira ikusteko. Eta gero hau oso diferentea da, ze berez bizipen batetik abiatzen da, idazlearen bizipen batekin, Irati Garmendiarena, eta berak kontatu duenez aurkezpenetan, bere amak izan zuen bularreko minbizia, eta hori tratatzen du. Baina, egia esan, nik uste asmatzen duela formatuan, ze ez dio ezer ezkutatzen irakurleei, esan nahi dut hori da duena, eta hori tratatzen da, eta egiten duena da hori prozesu hori guztia ikusi, umearen bitartez, bai, hori da, umearen ikuspuntutik, Katxalin da protagonista, eta umeak ikusten du zer gertatzen ari den. Egia da, errealitatea ez diola ezkutatzen, baina filtroak erabiltzen ditu, normala den bezala, ze umeak dira. Eta orduan, erabiltzen duen sistema da, adibidez, tumoreari deitzen dio xomorro lapurra. Eta nik uste oso ongi deskribatzen duela egoera, ez? Galderak sortzen zaizkiola umeari, zer gertatzen ari zaion amari, ez? Zer gertatzen zaion hileari, lapurtu dio hilea, lapurtu dio bularra, eta orduan titia, ez? Eta galdera horiek guztiak planteatzen dizkio familiari, eta amak eta bai amonak adibidez, edo senideek erantzuten diote, bai, azaltzen diote, agian ez zaiola hilea bueltatuko, ez? Galdetzen dio umeak, bai lapurtu dizu, baina bueltatuko dizu, agian ez. Orduan, nik uste, errealitate hori aurkezten dio, agertzen zaio, baina modu dosifikatuan egia da aurrekin hitz egiten ari garela, ez? Baina ezkutatzearena da gehien bat nik azpimarratzen dudana, ez? Ez ezkutatzearena, kasu honetan, nik uste oso garrantzitsua dela umeekin hitz egitea, ze batzuetan helduen begiradatik pentsatzen dugu, ez? Eskez du lertuko edo sufrimendua eragingo diot, ez? Baina badaukate euren mekanismoak, eta horrela eginda nik uste hori aproposa izan daitekeela irakurketa bat egiteko. Eta gero, batez ere azpimarratu nahiko nuke marrazkiena. Ane Arzelusek
asmatu du, ez dakit nola egin den, ze oso zaila da, nola egin tumore bat, ez, ze forma eman, gero koloreak, ze oso gai garratza da, eta orduan, agian, ez dakit, iluntasunera, ez dakit lerratzen zara, ez, baina adibidez koloreak erabili ditu, eta nik uste oso ongi, bai, asmatu duela tratamentuan, ez batzuetan ez dakizu, ze oso gai serioa izan da, ez, koloreak sartzen badituzu, baina gaizki. Gai komplikatu. Hori da, baina oso ongi egin du, biek talde polita egiten dute, eta bueno, emaitza oso ona da. Nik ze esango dut, baina benetan merezi du liburu horrek. Eta gero, adibidez, helduen narratiban, aurkeztu ditugu orain dela gutxi bi narrazio bilduma. Epizentroa, Nerea Loiolarena eta Jende likidoa, Nerea Arrinena, bi Nerea. Eta, biak narrazio bildumak dira, oso desberdinak, erabat, baina bai oinarrian daukatela giza harremanak. Horrela ulertuta, Jende likidoan adibidez, Nerea Arrienek egiten duena da metafora bat, eta darabil uraren zikloa, egiten du konparaketa bat, eta alderatzen du nolabait uraren zikloa, eta giza harremanen bilakaera. Bai. Eta gero biek egiten dutena da egunerokotasunean gertatzen diren gauzetan zentratu, eta horietatik ateratzen dituzte istorioak. Eta nik uste hori dela agian interesgarriena, ez? Idazle moduan zuk zerbait ikusten duzu edo zerbait imaginatzen duzu eta paperera eramaten duzu, baina gero hori irakurleak identifikatuta sentitu daiteke eta unibertsaltasun hori nik uste biek lortzen dutela. Epizentroaren kasuan, Nerea Loiolak egiten duena narrazio bakoitzean da beti dago erabaki bat. Beti dago pertsonaien batek egin behar du zerbait erabaki alde batera edo bestera. Eta dago beti horren efektua edo ondorioa, ez? Gainera oso modu arraroan egiten du, daukazu beti sentsazio bat oso arraroa gainean irakurle moduan, eta beti gerturatzen zara amildegi batera bezala, ez? Eta ematen dizu pixkat bertigoa, ez? Erabakia, eta sartzen zara pertsonaien azalean, eta dauka oso modu, biek daukate oso ahots desberdindua, ikusten zaio bata Nerea Loiola dela eta bestea Nerea Arrin. Biak emakumeak izatea ere, ez? Bai, niretzat hori da gakoa. Nabaritzen da. Bai, ahotsa, adibidez, manuskritoak iristen zaizkidanean, ikusten da oso argi gizonezkoa edo emakumezkoa den. Hori alde batetik, gero adina ere nabaritzen da. Baina kasu honetan, eta adibidez epizentroan protagonistak guztiak dira emakumezkoak, agertzen dira gizonezkoak, baina nik uste hor ere izan daitekeela autu bat. Eta idazleak emakumeak izatea, niretzat bai dela oraindik garrantzitsua hori nabarmentzea. Eta kasu honetan, ahotsa daukate, zaila ahotsa ematen, baina ahotsa daukate. Baina plaza bat izatea, niretzat dela garrantzitsua, eta ereinen orain nagoela, niretzat behintzat, nire filosofia eta orain arte ereinena nik uste izan dela tokia ematea eta entzutea, ze entzun behar dugu, ezakit zergaiti dago, ezakit guztiok dugun, baina predisposizioa ez da berdina, nik uste oraindik. Emakumea ala gizon bat irakurtzerako. Bai, eta orduan nik uste hori normalizatua egon behar dela, ez dago, baina oraindik dago pixkat errezeloa, ezakite guztiok dukun, baina eta nik hori kendu nahi da, nik hori irauli nahi dut, eta nahi dut emakumeek izatea aukera berdinak, eta guztiok irakurtzea emakumeena, ez dugu ez da ere desberdindu behar, esan nahi dut emakumeen literatura hori ez da existitzen. Eta jendeak esaten badu hori existitzen dela, hori mito bat da eta ez da egia.
baina bai, irakurri behar dugu emakumeen lanak, ze benetan interesgarriak dira eta ez dago alderaketarik egin behar. Orduan bide hauek irakurtzeko orduan errazak dira eta... Bai, eta nik uste udaran eta irakurtzeko, orain ja udan sartuta gaudela, baina denbora aldetik ezakit, meteorologia aldetik ezakit udan gauden, behintzat Iruñan, baina bai, udaran irakurtzeko oso aproposak, narrazio bilduma da, orduan egun batean irakurri nahi duzu errelato bat eta bigarrenean bi, horrek ematen dizu aukera ez jarraitua den istorio bat hori dosifikatzeko egunetan. Hondartzara joaten zarenean, hori da, narrazio pare bat irakurri eta beste egun batean ia denak. Oso hipnotikoak dira biak, sartzen zarenean, ja ezin zara gelditu, bietan. Hori oso da, bereziki udan, agian. Bai, eta gainera beti galdetzen diate, udako irakurketak. Eta nik batzuetan esaten du, baina zer dira udako irakurketak? Udako irakurketa izan daiteke edozein, ez? Bakoitzak... Baina hori agian hondartzan irakurtzearena, ez? Inguruan soinua eta dagoen bitartean. Bai, behintzat, nire harrinena ura ja badago presente, orduan, agian mimetizatu zaitezke hondartza eta uraren soinuarekin. Gero, aurre eta gaztentzako, Enara Garmendiak, bi idatzi ditu, bi aurkeztu ditugu duela oso gutxi, eta bata da gaztentzat eta beste agian umentzako, ez? Etxetik Ameriketara, adibidez DBH-en, lantzen duen gaia da eskola jazarpena edo bullyinga, eta nik uste aproposa izan daitekela horregatik, oso ongi islatzen du zer gertatzen den momentu horietan, adibidez, protagonista eta bere familia Ameriketara doaz, eta, han egin behar ditu lagunak eskola berrian, Eta ikusten da oso ongi, mobileko mezuen bitartez, nola alboratzen duten protagonista. Eta nik uste oso ongi transmititzen duela, beti dago lider bat, eta lider horren itxura oso ongi, nik uste lortu da dagoela, nola jokatzen duen lider horrek, baita biktima, kasu honetan, eta batzutan ahazten dugun erdian gelditzen den jendea, isilik gelditzen dena, pixkat hori da, onartzen, ez dute zer esaten, baina onartzen dute egoera, eta nik uste 3 agente horiek oso ongi planteatu dituela, eta horretaz aparte nik uste garrantzitsuak diren, adin tarte horretan garrantzitsuak diren gaiak lantzen dituela ere, laguntasuna edo leku berri batean enkajatze hori, eta nik uste bi ideia horiek ongi transmititu dituela historia baten bitartez. Eta gero oso kuriosoa da, ze honetan, 3 gara, baina niri 5, Garmendiak idatzita ere, egin duena izan da, hemen agertzen den protagonistaren neba, bilakatu du protagonista honetan. Neba gaztea, imaginatzen. Bai, neba gaztea, eta hau da pixkat desenfadado, no? Osea, ez da horrelako gai potolo bat agertzen, baizik eta Gorka deitzen da protagonista eta egiten ditu lagunak Ameriketan, eta agertzen da eskolan irakasle oso autoritario bat, eta figura horren aurka egiten dituzte bromak eta bihurrikeriak, eta orduan pixkat hori da, abentura eta pixkat humorea, adintarte horretarako nik uste aproposagoa, eta marrazkiak dira oso politak, Leire Urbeltzek egin ditu, eta nik uste ere, udan irakurtzeko ere, aproposa izan daitekela. Eta ja bukatzeko nahi baduzu, ekarri ditut hemen ia denak, azkeneko hau uste dut izan dela hau publikatu duguna, Gurasoak tokatzen zaizkit, Jolanda Larreategirena, eta marrazkiak egin ditu Amaia Nolak. Eta, hau protagonista, berez da bananduta dauden gurasoak, titulua ere nahiko ingeniosoa da,
telefono dei batengatik uste dut gurasoetako batek esaten duela, ez? Gaur ezin ditut planik egin ze aurrak tokatzen zaizkit. Eta orduan gurasoak tokatzen zaizkit da nik uste oso ongi biltzen duela ideia liburu honena, eta dira, bueno, pues 4 lagun eta batzutan gurasoek egiten dituzten erabakiei nola aurre egin, ez? Umeek ez dute hori erabaki, baina ondorioak sufritzen dituzte, ez? Eta orduan horren inguruan nik uste oso ongi kontatuta dago gainera, oso ezakit, modu oso arinean gainera eta polita izan daiteke. Hori bai aur eta gian bai familientzat, ez? Bai, agertzen dira topiko batzuk, ez? Bai, hori da, esaldi batzuk nahiko entzunak ditugunak, ez? Umeak ginenean, ez? Helduei entzuten genien gauzak, eta nik uste, bai. Gainera, umore pixka bat ere badu liburu horrek. Eta gero, bueno, azkenik Clarisa eta kataldea hau da bildumaren 3. Atera dugun 3. Eta da, bueno, Agatha Christie baina txikientzat. Hau izan daiteke pixkat desberdinena, ez? Misterioa edo... Bai, eta 3 ditu, hau da 3. Lehen esan duan bezala, eta arrategainak egin duena da honetan, pixkat historia da intimoagoa, ez? Ezagutzen dugu Clarisaren iragana, ez? Aurra zenean, zerbait gertatzen zaio, ez dut spoilerrik egingo, eta kontatzen du pixkat bere iragana. Eta bigarren plano batean agertzen da momentu horretan daude etxe batean eta kontatzen ari da iraganean gertatu zitzaiona, ez? Eta momentu horretan etxean ere gertatzen dira zenbait gauza. Eta orduan, Clarisa eta bere taldea, egongo dira hor, hori gauzak ikusten abeza gertatzen den, eta nik uste oso ongi dagoela, gero bilduma osoa irakurri duenarentzat izango du jarraipen bat, bai testuan eta bai marrazkietan, ze Mari Maragirrek aldatu pixka bat, bai, nik uste prozesu bat egon dela marrazkietan ere, eta gehiago definitu duela marrazkia, eta nik uste bildumarekin jarraitu duena, nik uste gustora irakurriko duela, eta Clarisa inoiz ez irakurri duenarentzat ere, irakurri daiteke ere, ala agian nobelenengoa, ez? Bai, nobelenengoa, jakiteko pixka bat zein den Clarisa eta zein den taldea, baina bai, nik uste 3. ere hastea ez dela ezer gertatzen. Ez dago arazorik. Ez dago arazorik. Bueno, orduan mundu guztiarentzako. Bai, ekarri dut pixkat dena, nahi duguna da adintarte guztiak, ez, beteak izatea eta izatea aukera hori hautatzeko, ez denetara iristeko, eta hori izan da pixka bat azken hilabeteotan argitaratu ditugunak gehiago daude, baina, pixka bat... Aukeraketa bat egin behar zen. Hori da. Hemen egon gintezke 2 ordu liburu guztiei buruz hizketan. Bai. Bueno, orduan, animatu beharko dugu, ez, jendea udan irakurtzera? Bai, udan eta urte osoa. Batzutan gertatzen da, udan gelditzen garela, ze denbora gehiago daukagu, baina... Denbora librea. Egia da, gertatzen dela, oporretan gaudenean konektatzen dugu deskonexioarekin, eta deskonexioa batzutan ez dugu konektatzen irakurketarekin, ze esaten dugu, ez, urte osoan egon gara irakurtzen, eta pas horrekin. Agian Netflixen edo HBO-n ikusten badugu zeo zer, horrekin aski. Baina, nik beti gogoratzen ditut udak liburu batekin. Eta niretzat izan da uda eta adibidez Gabonak, ez? Bi puntu horiek izan dira niretzat irakurketarako momentuak. Eta bai, animatu jendea, ze nik uste orain dagoen aukera zabala, merkatuan dugunarekin, gehiegi agian, ez, batzutan, aukeratzeko, nik uste jendeak dituela gustu ezberdinak, eta hori oso polita da, eta jendeak hori badauka aukera nahi duena hautatzeko, eta nik uste dagoela dena neurrira eginda, ez? Nik gustatzen zaizkit, abenturazko liburuak, ez? Edo gustatzen zaita adibidez, Clarisa, dauka pixkat misterio, eta
badaukazu zerbait, hori, neurrira, ez? Edo narrazioa gustatzen zaizkidala, edo ez dakit, hori, lehen esan duguna, ez? Novela romantikoak, edo niri adibiz, novela beltza edo detektibena, eta, bueno, badago aukera eta bai, animatu jendea, nik zer esango dut, ez, baina... Egun oso pasatzen duzu, ez, horretan? Bai, niri irakurtzea, niretzat da oso... Ze asko ikasten duzu, entretenigarria da, hori egia da, baina bestalde batetik, nik asko ikasten dut prozesu horretan, eta aberasgarria dela uste dut, orduan, bai, jendea animatu horretan. Bueno, ongi iruditzen bazaizu hemen utziko dugu, eta agian etor zaitezke beste batean, ez? Aurrerago, argitaratzen dituzuen gauza berri buruz. Gu beti prest gauzak aurkeztera, ze liburuak badira, ni beti prest. Bueno, eta liburuak beti egongo dira, zuek ez zarete gelditzen. Ez, eta besteak ere ez, orduan beti egongo dira hor liburuak. Komentatzeko. Mila esker Uxue, etortzeagatik, eta beste bat arte. Bale, agur. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.